Euskaraldia bertan da. Gehiagorekin gehiagotan Euskaraldia bertan da. Prestaltzara esan, prestaltzara esan, bai! Egunon guztioi, eta esker mile etortzeagatik batez ere gaur egungo egoerak betetzen behar dugula. Euskaraldia bukatzear dago, bihar bukatuko da, eta gaur Euskara eguna ospatuko dugu. Mi esker guztioi, izena eman duzuen ahobizi eta belarri prest guztioi, eta mi esker Herriberan ere Euskara bultzatzeagatik.
ezetan joan nintzana. Ezia urraturik, nira duguen kanta. Lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, haze sentitu nahi. Azkena zauduela, hori zatonena. Inoiz ezan ezin diren, espalditako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Goiago, zelaretan, urreko atzaia. Ezetan joan nintzana. Gonago, zelaretan, urreko atzaia. Mendie baletan gora, oroizapen den gerora, ezetan joan nintzana. Kaixo, ez dugu hitzik bizi izan duguna adieratzeko. Egun hauetan, esfortzu handia egin dugu denok. Belarri prestok eta hobiziek baina merezi du. Guk ere euskaraz bizi nahi dugu, eta pausoz pauso lortuko dugu. Bide hau ez da erraza. Askotan kostatzen da, eta frustrazioa ere agertzen da, baina oso polita da. Azken batean merezi duen guztia kostatzen da. Eta euskaraldiak laguntzen digu eta gure ahalegina baloratzen dela sentitzen dugu. Horregatik, guztiagatik, mila esker lagundu diguzuen guztioi. Orain, gehiago nahi dugu, gehiagotan, gehiagoarekin. Posiblea dela ikusi dugu, eta goze gara, egarri. Gehiago ulertu eta hitz egin nahi dugu. Gehiagotan nahi dugu euskaraz, hitz, egin eta entzun. Eta jende gehiagoarekin gozatu nahi dugu euskaraz. Horregatik, egun hauetan bezala jarraituko dugu. Aukera guztiak aprobetxatzen eta zuen laguntza gozatzen. Denon artean egin ahal dugu. Azkenik, argi daukagu gaurko belarri prestok biharko ahobiziak izanen garela. Eta horrela jarraituko dugulako konpromiso hartu nahi dugu zuen aurrean. Hurrengo euskaraldian gehiagotan eta gehiagoarekin. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz. Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara-garaz. Eta hemen bilduan indarraz, grinatz eta postaupadaz. Herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta Berriro ere, Euskaraldia etorri zaigu eta hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa erraldoi honetan parte hartu dugu eta parte hartzen ari gara. Jakin badakigu ez dela erraza hizkuntza ohiturak aldatzea. Eta jakin badakigu askotan edo gehienetan asko erosoagoa dela gaztelaniaz egitea. Nagiagatik, pazientzia faltagatik, inertziagatik edo begirada txarrik ez jasotzeagatik. Uko egiten diogu euskaraz hitz egiteari. Harreman batzuk erderaz ditugu eraikita eta urratsa ematea kostatzen zaigu. Baina urrats hori ematea ezinbestekoa da, euskara bera bestela ez baita biziko. Bestela euskara museoetan egongo litzateke eta ez dugu museoetan bakarrik egoterik nahi, hauetan baizik. Azken finean, gauza oso sinplea da, euskaldunok, euskaldunokin, euskaraz.
Jakin badakigu ere egoera berezi eta tristean gaudela, eta kalean nahi baino gutxiago gaudela, eta ibili gaitezkela, baina kalean, WhatsAppean, Skypean edo zein ere mutan euskara lehenetsi behar dugu. Bizia eman behar diogu euskarari. Beraz, jabetu gaitezen zer daukagun jokoan. Euskaraldia ez da erakustaldi identitario bat, ez da txapa bat paparrean eramatea, eta ez gaitu bereziagoak egiten horrek bakarrik. Euskaraldia, esan bezala, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa masiboa da. Gauzak horrela, ezin da egun hauetara mugatu, eta bide beretik urte osoan, bizitza guztian, indarra eman behar diogu euskarari. Egunero zer egin behar dugun, egunero egin behar dugunaren oroigarri bat da, eta jarrerak eta ohiturak horrela aldatzen direlako, euskarari eutsi behar diogu bai egun hauetan eta baita ere urte osoan zehar. Beraz, jarrai dezagun egunero egiten, ulertzen duenari euskaraz eginez, eta guztiz ulertzen ez duenari ere laguntza emanez. Bere nekea ulertuz eta bere ahalegina eskertuz, eta gure eskua beti luzatuta izanen duela oroitaraziz. Denon artean lortuko dugulako egunero gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin. Plazara, euskara, plazara, euskaldun irakasle eta ikasle dantzara. Plazara, plazara, geure herriaren geroa baikara. Bai harrematara, bai izan nahi. Kaixo lagunok, lehenik eta behin mila esker. Esker mila unitz, Euskaraldiaren bigarren edizio honetan parte hartzeagatik. Mila esker gauden egoeran plazara etortzeagatik. Eta mila esker batez ere izate hutsagatik. Aurten ere, 200 baino gehiago izan gara. 200 lagun, 200 belarri prest eta obizi. 200 konpromiso, 200 erronka. Euskeraz bizitzen saiatzeko hautua egin dugun 200 lagun. Eta Euskal Herriko periferia honetan 200 lagun biltzea ez da makala. Eta zoriontzekoa da. Zorionak. Aurreko hizlariak esan duten bezala, Euskaraldian parte hartzea ez da txapa bat eramatea. Konpromisoa eta jokaera dakar. Eta badakigu kostatzen dela. Harremanak erdaraz eginda dauzkagulako. Solaskide gutxi dagoelako. 11 arrazoirengatik egia da kostatzen dela.
baina euskal komunitatea indartu behar dugu. Ez dago beste bideri. Aurrean, oztopo asko baditugu ere, badakigu erronka zein den eta erantzuteko prest gaude. Oztopoak aipatu ditugu eta euskararen eguna den honetan argi hitz egin behar dugu. Gure zonaldian, gure herriberan, ditugun oztopo bakarrak ez dira aipatutako horiek. Hemen, administrazioaren jarrera da oztopo nagusietako bat, batez ere udalei dagokienez. Azken adibidea, pasaden astean pairatu genuen hemen, bai Tuteran, eta aste honetan bertan izan du jarraipena. Lehen, habla en cristiano esaten ziguten, eta orain, esaldi luzeagoak erabiltzen bai dituzte ere, mezu bera bidaltzen digute. Euskara, leku ofizial ia guztietatik kendu dute, alemana eta beste hizkuntza batzuk baloratzen diren lan eskaintzetan, euskara ez da kontuan hartzen. Denon etxea izan behar den udaletxean, bertan, mespretsuz beteriko esaldiak botatzen dituzte. Hitz batez esanik, ezabatu nahi gaituzte. Zeren euskararen kontra egiten dutenean, gure kontra egiten dute, argi izan. Euskara desagertzea nahi dutenean, gu ere desagertzea bilatzen dute. Eta horren guztiaren aurrean, zer egin dezakegu guk? Alde batetik, hor dauden azken egunetako ekimenak, 23 eragilek eta 600 herritarretik gora argi esan dugu, nekatuta gaudela, eskubideak baditugula, eta ez dagoela gu baztertzerik. Bestetik, baliteke euskaraldiak berak zenbait gako ematea. Euskal komunitatea handitu behar dugu. Euskal Herri osoan zehar, baina herriberan bereziki. Euskara ezin da ondare edo altxor hutsa izan. Hizkuntza bizia baizik, eta hori gure esku dago, gure ahoan. Euskaldun aktibo bagara, ez 11 egunez baizik eta urte osoan, zirimiria uholde bihurtuko da. Hemen gaudela, euskaraz hitz eginez, egunero adierazten badugu, gero eta zailagoa izanen da, eskabide urraketak jarraitzea. Gero eta ageriako geratuko dira beren gezurra. Gero eta ozenago entzunen da, hemen gaudela, biziri gaudela, eta gure eskubideak errespetatzeko exigitzen dugula. Euskaraz gehiago hitz egiten badugu, gero eta jende gehiagorekin, gero eta gehiagotan, garai ezinak izanen gara. Ekin mingainari. Gora nafar hizkuntza, gora euskaraldia eta gora herribera euskalduna.